goizeko 8 dira. Zenbat ordu ditugu gaur. A ber, venga, ba, zenbat ditut, 2. Ez zait gehiagik gustatzen egualdi hau. Ez den nahi busti. Gaur Andrew Garfield iristea, Maria Cristina. Ez takit ikusikoten. Baina bestela, prentsaurrekoan ikusiko dugu. Eta hemen digan ez bajo inoiz. Ozen ikusta zer da. Urro botella hau ez da pinta honik, Ez da oso pinta honik. Gero, beste gauza bat. Zeinotea aurtengo peli sorpresa. Aurreko indala, desan, 2018. Joker estrena zen nien. Hemen, pelikula sorpresa, urte hortako pelikula sorpresa izan zen. Eta hortan bigarrena ateatzea, eta hor dago gardela. Zan edonek, izengoa da, peli sorpresa. Eta atzo, ez nizuen komentau. The Substance. Ostra, The Substance. Lehenko unien, ja, pelikulaik guztukoena elegitzea ez da ondo. Ez da normalena. Baina, The Substance gaindituko pelikula bat ikustia. Ez da berreza. Zartzai buruz hitz egiteu, Demi Moore eta Margaret Qualley. Demi Moore, ja, 50 urteko aktriz bat da. Bere epoka sekuleko arrakasta izatetzun. Eta ezagunetan, baina onja. Karo, onja jendiek ez du ezagutzen zein dan. Ja, oingo generazio berri hauek ez dakit bezein dan. Eta behare zar sentitzea. Eta ordun, egun baten ikusteu daola sustantzi bat. Ez gaztetzeko, baizik eta zure zelulan bitartez beste pertsona perfektu bat sortzeko. Seme bat eukiko bazen nun bezala, baino zuzea. Orduan, zein da gauzia? 7 egunetik behin gorputez aldatzen ibili bertzea. 7 egun dituzu gazte, perfecto, eta 7 egun dituzu zar, zean bezala. Zela zaira noin dana. Eta nola betekoan gero hau dana jendez. Eta ezingoan hile ibili. Hortengo periodikoa. Deben... Ez dakiz esan duten, aurtengo periodikoa o gaurko periodikoa. Ordu berdi bat daget, ez dakiz egin. Ala mendiot. Honek eintzuen Mary and Max, stop motionen. Eta benetan impactatzezun pelikula zan. Osea, ondo fuerte jotzezun. Ze zan, 80 urtez azkenen gizon bat, 2-3 urteko neska batekin kartak bilaltzen ibiltzen, ze bilek oso bakarri sentitzen ziren bizitza honetan. Eta orduan, lagun batek ukitzen nahi zeben, eta lagun horrekin baitzite zuen. Eta... oso gorra, Oso gorra. Honek etxuriak antzeko izan gala. Espero bezala, Memorias de un Caracol, Memories of a Snail. Eta Max and Merin antzeko estrukturi ibiltzeu. Gustatzat. Pasatzena hori, 2 ordu indalo, hor burukan ibili naiz lez hartzeko. Eta oin, lehenko aldiz, Rumors ikusten ikua, baino. Horrea. Sano. Litro erdiko sustantzia hauean, eta gero gara, sekulako txixeurik ikot. Bertan ikot, gainin ikot.
Inber baldin ba, gaini ditu. Ba, rumors, gustazat, zinemaldi hau da bihurtzen pixke zitxez, estiloa. Atzo desustantzekin, oinonekin, gauza bizarro asko ikusten egia. Eta hau da G7ko bilera bat eitebe, gauza bat komunikau behar debelako. Reunio horren erdian, jendia desagertzen hastea eta ez dakibez zein. Orduan ba, estatu buru hauek, baso erdian nola biziraun ikusi berko be. Aparte sekulako kritika soziala da, kritika politiko egitezakoen kritika bat, munduko politiko gehien nahi, buruei, eta aparte sekuleko humori dake, parre asko egin dugu, zalan parre asko entzun die, orduan ondo pasatu. Manolo Solo. Bau izango ja nire azkeneko pelikula gaurkoz, baina indiken pelikula asko falta die, eta pelikula oso potentie. Bueno, robot salvaje, Wild Robot. Asko gustazat. Ni eske animazioko pelikulak hau espezialki zen marrazki dazke nola inda dauden. Da, robot bat, bere misio bakarra, jendiei o animaliei laguntzi da. Orduan, pelikula hasieran, hor jatzea isla batea, eta azte animaliei galdetzen, nahi laguntza. Tanak esate jo be, ez ber, baina, arrauta bat bilatzeu, eta eskuen hartzeu nien txita bat jaiotzea. Eta txita horrentzat, robot hau bere ama da. Orduan, ama izen berdu. Eta oso txudo. Oso ondo. Bihar ikustea gehiokin, aber zemuz, eta nila bani juetxa. Agur.